asumitu egin beharko duela adostua eta kontsentsua. Larraitz Ugarte Gipuzkoako Aldundiko bozeramaileak foru gobernuaren azken erabakien berri eman du gaur eguerdian Donostian. Hainbat gairen artean, Inbiomeden egoeraz aritu da. Larraitz Ugartek gogorarazi du Inbiomed kutxaren gizarte ekintzak sortutako proiektua dela, eta berari dagokiola proiektu aurrera ateratzea. Uste dugu kutxak bete behar zituen konpromesuak ez dituela bete, aurtengo aurrekonturako 2,4 milioi euro aurreikusten zituen jartzea, eta une honetan esan dezakegu 696.000 euro bakarrik jarrita dituela. Era berean, Eusko Jaurlaritzari eskatu dio bere ardurari erantzun eta proiektua sare publikoan sartzeko lan egin dezala. Uste duguna da, Eusko Jaurlaritzak lan egin beharko lukeela, Inbiomed sare publikoan txertatzeko. Hori da, hain zuzen ere, guk eurekin batera landu nahi dugun proiektua. Bideragarritasun plan bat landu dezagun guztion artean, eta sar dadila, Inbiomed bezalako proiektu interesgarri bat, eta beharrezkoa, Gipuzkoarako eta Euskal Herrirako, sar dadila ikerkuntzaren sare publikoan. Bestalde, Zubietako erraustegia bertan bera geratu izana Gipuzkoarentzat berri ona dela esan du Ugartek. Aldundiak gaur igorritako foru horrean birziklapen tasa altuetara iristeko erronkan buru belarri jardungo duela iragarri du. Gipuzkoa eredugarria izango da. Europako herri aurreratuenen pare izango da, eta hori gure esku dago. Fagorren itxierak aurrekontu proiektuan zer eragin izango ote duen galdetu diotenean, Aldundiko bozeramaileak garbi utzi du aurrekontu proiektua behin-betikoa dela, eta Fagorren itxiera bezalako gertaera batek ez duela behartuko Aldundia beste aurrekontu batzuk egitera. Aurrekontu proiektua definitiboa da, batzar nagusietara horrela eraman da, eta horrela emango dira negoziaketak eta horrela onartuko dira, hori argi eta garbi. Bestalde, Larraitz Ugarte jakinarazi du enpleguarekin eta inbertsio lokalekin loturiko 3 foru dekretu onartu berri dituela Aldundiak. Lehenbizikoa, udalen eskuduntzako inbertsioak bermatuko dituena. 6 milioi euroko foru dekretu honen helburua da, udalek euren eskumenekoak, euren eskuduntzakoak diren inbertsioak egin ahal izatea. Bigarrena, enplegu lokala sustatzeko programa. 2013an 216 lanpostu sortu dira modu horretara, eta oraingoan 231 lanpostu sortzea aurreikusten da 2014an programa honen bitartez. Eta onartutako 3. eta azken dekretua, mankomunitate eta garapen agentziek estrategikotzat dituzten sektoretan lanpostuak sortzea bideratuko duena. Garapen agentziei emango litzaiek diru hori, beraiek ikusi ditzaten edo bideratu ditzaten eurentzat estrategikoak izan daitezkeen sektoretara.